Kaixo Berriazale. Jose Antonio Agirre lehendakariak duela 75 urte Riora egindako bidaia errepikatzeko nuen egitasmoa pikutara joan berri da. Atzo, nire itsasontzian zegoen kasinoan festa bat ospatzen ari ginela, atzetik segika nuen sikarioak itsasontzia erasotu eta ondoratzen lortu zuen. Auf Wiedersehen. Berlinen norbait atzetik segika nuela esan zidatenetik, banekien bidaia hau gaizki irtengo zela. Orain, hondartza batera iritsi berri naiz eta ez dakit non dagoen. Manu Leginetxe kazetaren diak esaten zuen bidaiatzea dela bakoitzak bere burua ezagutzeko duen modurik azkarrena. Nik bidaia luze baten ondoren ez dakit nor naizen. Nire itsasontziko beste pasaiariak onik irten ote diren ez dakit. Nik ordea ezin dut itsasoari begira geratu. Hemendik pare bat kilometrora behar duen punturen batean musika entzuten dut. Alantz joango naiz, behingoz non eroriten naizen galdetzera. Festa bitxi honetan galdetu berri dut, eta ez didate esan nahi izan non gauden. Ez kezkateko esan didate, zer dantzatu ez dela falta, eta arima pizteko moduak ere ba omen daude bertan. Orain, 15 eguneko bidai luze honen ondoren, agurtzea bakarri geratzen zait. Tokio 2008 arte, Berriazale!